Daniel Elgebeltzen zerbitzuko eraman inkestak uhertu ninduela azpimarratu nuen. Espiritua zirimarratu zidan. Erakunde armatuaren presentziak belaunaldi osoak markatu zituen iparraldean. Metralieta gordagiz gordagi azpaturiko historia zaharra zen jadanik, erdoilarena. Eta munduan barna, milaka ziren, nehok bilatzen ez zituen bizidunak. Ogia erosia itzakia zatera, eta hatzigabe natura teriblearen erraietan urtzen zioa zen. Argatik, gu, jana Elgebeltzen pare osagarrian geunden. Nortasun finkatu egia ezukanaren. Zaboraren erdian atzeman zitekeen perlak gintezkeen. Edo argia iresten zuten laba harri beltzaranak. Logaren sabelean, gutariko bakoitzarenean nola, zeuden arkaitz metamorfikoetarik ginela nioen segundoan. Taberna sarerako butx saldoa haserre altxatu zitzaigun. Etzarete tenorea zoartzen ala? Garbitzen hasiak dira, kanpora. Bihar ere zabalik dateke. Botoila hustu dezagun? Ondar malkoa partekatu eta mugituko gira. Bai, horixe. Egun eta 6 irakurleer, egun osoan hemen bata bestearen ondotik pasatu direner, miresker handi bat egan nahi diet. Bakotxak bere moldean irakurri du, bere nortasunarekin, bere segurtasunarekin, bere ez segurtasunarekin, bera den bezala, eta horrek guziak egiten du gure arteko aberastasuna, eta plazer handia eukan dut eguna endaian pasatu izanak, zuekin batera. Eta nahi duzuelarik, badakizue, galdatzen aldi da zuela, edo zertarako etorriko naiz, endaiarat. Eta ez da lehen aldea tortzen naizela, badakizue, Ara. Gilesko.